Bizkaiko Foru Aldundia estatu mailako lurralde erakunderik gardenena hautatua izan da. Horrelaxe iragarri du Transparentzia Internacional izeneko gobernuzkanpoko erakundeak estatuan egin berri duen diputazioen arteko gardentasun indizari buruzko lehendabiziko ebaluazioaren aurkezpenean maiatzaren 9. Ebaluazioa egin duten erakundeen arabera, estatu maileko lurralde erakundeen informazio gardentasun maila nortzeko eta edatzeko tresna da agi delako hori. Hemengo 3 Foru Aldundiak, araubide bereko diputazio guztiak, Kanariar uharteetako 2 kabildoak eta Balear uharteetako 2 konseillerrak sartu dira azterketan, guztira 55 erakunde. Bizkaiak bikain emaitza lortu dut atzetik Tarragonako diputazioak jarraitzen dio. Emaitzaren gardentasun globala eta azerrutako sektoreekako 5 gardentasun arlo jaso dira. Bizkaiko Foru Aldundiak sailkapenaren gailurra lortu du eta ebaluazio horrek indartu egiten du Jose Luis Bilbao Aldun Nagusiak kargua hartzen egin zuen diskurtsoan aipatu zuen konpromisoa.